Gora begira jarri naiz, batean lainoen formatean. Gaur, gertuko ekonomia bultzatzera gatoz. Ekoizle txikiak, denda txikiak eta kontsumitzaileak. Elkarlanaren bidez, gastatu sakana. Edurne, baserritarra, esne ekoizlea eta azken finean elikadura sortzailea. Ze garrantzia du dastatu sakana bezalako ekimen batek zuen egunerokotasunean eta zuen bizitza duinean. Gu ekoizle txiki bezala, gure produktuak eta gure bizimoduan jarraitzeko produktuak denda txikitara eta salmenta zuzenean oinarritzen dugu. Oso garrantzitsua da guretzat kate hori mantentzea eta kontaktu zuzena izatea bezeroekin. Denda txikiak hitz egin dugu, ekoizle txikiak hitz egin dugu eta kontsumitzailea, ez? Hor sortzen den mugimendua, ekonomia mugimendu hori, ze garrantzitsua, ezta? Hemen bizi garen bailarra zoragarri honetan jarraitu nahi badugu, hemen bizi, hemen lan, hemen zaindu gure ingurunea, hemen ekoiztu, hemen saldu, hemen kontaktuan egon jendearekin eta hemen bizi. Bizitzak harrapatu nau ia arnasik gabe. Atzera kontu baten zain beti ukatu arte. Bizirik sentitu nahi dut azken minutura arte. Arbizuko Lonbren dendan gaude eta bertan dastatu sakana ekimenan parte hartzen dute. Kaixo Ernesto? Aupa, kaixo. Zer suposatzen du zuetzako bertako ekoizleekin harreman berezi bat izateak? Alde batetik, horrek eragiten du gure ingurunean ere, bertako ekoizleek zaintzen dute gure ingurunea. Ekonomikoki ere ona da, azkenan ekonomia zirkularra sustatzen dugu horrekin. Eta gero ere, argi eta garbi kalitatea, gu lasai gaude, badakigu saltzen dugun produktua, zuzenan datorra eta kalidade handiko produktua dela. Ni segitzen naiz bertako produktua osten, zati badakit kalidade honekoa dela, eta ez da berdina urruti betien nagosi, karga zeo bilan hautaz isuzen duzun atmosfera, bertati 2 kilometrota o 1 kilometrota ez da berdina. Jogurra eta ostia, hemendik 1 kilometrota etxen dena, ez da goza txiki bet, handik hasita ekastia, Azkenean zuek ze fundamentalak zareten balore horiek transmititzerakoan saltzeko momentua. Bai, argi eta garbi gu produktu honen balioa ezagutzen dugu, badakigu nola dagoen eginda, mimatuta dagoela produktu hau, orduan gu transmititzen dugu hori bezeroari, etortzen dena norbait galdezka gazta baten inguran, azaltzen duzu ongi. Ze kalidadeko gazta den, ze hartzai gazta dela, eta bai. Ezinbestekoa beraz, 3 zutabe horiek, ez? Bertako ekoizleak, dendari txikiak eta kontsumitzaileak. Denon artean, ekonomia ezinbestekoa osatzen duguna. Bai, gertuko ekonomia da, eta adibidez, guretzatera aukera da, saltzeko dendetan produktu bat agian plataforma hunditan ez dagona, ez? Bertako produktua. Dastatu sakana, dastatu Euskal Herria, gure herrietan egiten diren ekoizpen hauek defendatu behar ditugu. Dendari txikiak, bertako ekoizleak, bertako ekonomia sustatu. Herria egin nahi baldin badugu, zaindu dezagun herria.